alde artea, ondo baina, bueno, baita ere, ba, satisfazio batekin, ez? Bueno, ba, zerbait lagundu alizan badut eta zerbait ipini alizan badut gaur eguneko gironetara iristeko eta gaur egun gauden egoera, ez dut esango ezin hobia, baina orain dela bost urte, baina hobe horretara iristeko, pues, satisfazio horrekin baita ere. Satisfazio izugarriarekin izten dute ardura, baina erantzatziki batzuk ere baditut, eta bat nagusiena da, ba, oraindik helduen euskalduntza alfabetatzearen finantzazio markoa lortu gabe dagoela. Eta beste arantza bat geratu zaidana da, ba, azkenengo lau urtetan iban euken esperantza txikitxo bat, Nafarroan euskararen legearekin beste aurrera paso bat emango zala, ez da horrela izan, eta gaur une honetan beldurra ere badaukat ea Nafarroko egoera zein izango denez.